Kaixo, gaur erreportari bihurtu geha. Egin nahi ditzakegu galdera bat. Kaixo, horrezkatua da, eta aneetarri galdera batzuk itea. Zenbat urte dituzte? 20. Nola da zena? Neria Nora eta Neria Goiztili. Zein da zure bakoitzako kantarik guztiena? Neria gaueko hitzak. Eta Neria ator. Kantatu! Bale, bina elkarrekin abertuko. Oida, laguntza abertuko. Abertuko atzuta gurekin, atorrateko zuten. Bale, ba, bi, ator, mutiletxera. Josune. Zu? Nik emaro. Zu? Ja. Zenbat urte dituzue? Berrogeita bost. Zer da, entrevista? Ikusteko moldea. Habilidadia. Ba, 45, 45, Ni zarrena, ni aitona nahi. Gabonetan zein dute? Gabonetan? Gaboin oporretan gaude eta mendira. Zer egiten duzu gabonetan? Ba, elurra egoten bada, elur bandin bat egin eta ongi pasa. Gustatzen ez ezkizuna? Bai. Zergatik? Ezki ongi pasatzen zulako. Zer estudio zuen zeroki? Kotxe baten lehenetziruak. Ni leire. Zer egiten duzu gabonetan? Ba, atxeen hartu eta familiakin. Ai, ez dakit kontatu daiteke. Kulero batzuk. Eskatu ditut. Zer jango dizu? Ba, ez denetik. Galak, alkumia, pastelak, turroiak. Gabonetan. Txokolate berua eta kolako pidgin bat. Zer kanta gustatzen zaizu gehiena? Horra gure orientzio. Eta kantatuko zartzen. Bale, baina laguntza behar dut. Horra gure olentzero, piportzia duen.